Gaur, Arituko Etxebizitza Sindikatutik 8 etxe kaleratze esekuta daitezkeela salatzeko prentsaurrekoa egin dugu. Etxe kaleratze hauek Iruñerrian zehar, auzo eta herri ezberdinetan eman daitezke, eta batez ere etxe hauen jabetza 3 taldetan banatuta dago, izan jabe txikiak, inbertsio funtsak edota enpresa edo erakunde publikoak. Orduan, hau salatzeko elkartu gara, batez ere etxebizitza negozio bat heinean familia eta norbanako hauentzako alternatiba eskaintzen ez direlakoari. Naiz eta jabetza ezberdinak izan, berdin aktuatzen dute guztiek, baita ere batu gara salatzeko etxebizitzarekin negozioa egiten baldin bada, ez dela inoiz eskubide unibertsala izango eta pertsona hauen bizi baldintzen gainetik pasako direla, eta etxegabetze hauek ekiditzeko hainbat ekintza egingo ditugula, beraz sare sozialetara eta auzoetan gertatzen diren gauzetara adi egotera dei egiten dugu, klase elkartasunetik eta antolakuntzatik indarrak batzeko eta etxegabetze hauek ekiditzeko.